Opalene, bigarren jaso aldizia badoia. Oso ondo, bigarrena hortxe. Opalene, irugarrenaren mila, venga. 50 kiloko arrisakin, oso ondo lene. Hortxe irugarrena. Hor ditzugu lehia bizian, Alex Txikona undisa. Eta Biurri. Nor baino nor? Haupa zue! Punta-puntako herri kirolarisak ekarri ditugu aurten Beibarrera. Eta Kitxu Euskara Elkartearen eskutik. Eta hortxe Alex Txikon kamiseta zurisakin eta Biurri urdinakin. Oso berdin dago lehia, baina hor Biurrik hartu dago aurria udane lehenengo jaso aldisa indau, 50 kiloko arrisakin, bigarrena bebai. Mikel Agirre prest, eta hirugarrena jaso aldisa indau udanek, eta badoia Mikel Agirre ondarrutarra txinga bana eskuetan, bueltia motera. Badator Mikel, Agirre jarri da, Kainamarezekin batera, eta hortxe! Ikuskizun politxa dakazue enborra mosteko beste modu bada. Atxurrakin ikusi dugu, aizkorakin, eta oin trontzan zerra hundi hoiekin.